Orduan egon gara esaten baile egoten zala mungin, ezta? Eta orduan ze soinu klase egoten zan, edo ze izeten zan, edo txistularik, edo bande, edo... Bandea eta txistulariak eta bandea, ondo gonzan orduan bandeok, mungin bandeok, nire denporatan, nire gazte denporatan bere bandeok. Mungiko jentea susatut, ezta? Bai. Eta... ze jantza klase itzen zen duen? Sueltu, eta gero agarru bere pekatu handitxetan zan behitxetan, lantzen pasadoble bat. Egoten zan, akauk orduen pasadoble txuketan zen. Eta lantxe, izeten zan, txistu asko izeten zan, eta hori bandea, txistuek eta... zera, akordeoi bere bai. Bai. Eta, desde luego... Eta zer egoten zan, domekaro egoten zan baile? Domekaro bai. Eta gero jai egunetan, ez da? Jai guztian bai. Bai. Gero aparteko jai guztian egoten zan, baile egoten zan, gero aparteko jai guztian. Urte osoan ez? Urte osoan ez? Gero garizun etorten zan. Bai. Eta garizumen ze pasaten zan, ba garizuman? Garizumen esan egon jantzan ikerik. Esan egoten bailerik, ez da? Eta esan egoten bailerik.